Eta doktore jasteaz zerbait badaki gure gonbidatuak. Betitxe, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zemuz gara ongi? Ondo. Bai, izan ere, esan dugu ezta, zineman eta alakoetan, batez ere antzerkian, alaxe eritzen zarelako zu, antzerkirako eta operarako jantziak diseinatzen eta garrantzia handia duela, ze segun eta nola dagoen pertsonai bat jantzita, haren gaineko pistak ere erruza emango dizkigu, ezta? Hori da, gainera, azkenean jantziak emoten dutzu mugitzeko modu bat, egoteko modu bat, azkenean izakeraren parte da, orduan pertsonaiak sortzeko eta osatzeko oso garrantzitsua da. Izenak ere ematen digu, askotan izaera berezi horren ezaugarri, zure ere alaxe da, berezia, Betitxe saitua. Inor gutxi ezagutzen dugu izen horrekin, baina egia da ezaguna egiten zaigula, beste antzerkira joaten garenean, batzutan ematen digut ezta, eskuko programa edo, eta bai, noski aurrena zuzendaria, aktoreak eta lakoak egoten dira, baina gero, beraxeago geisten bagara, lan asko eta askotan ikusten dugu, eta atentzioare alaxe deitu izan digu ezta, Betitxe saitua. Eta horregatik jakin egin nuen, izen berezi horren atzean zein zegoen, eta gaur lanbide hori, ofizio hori ezagutzeko, zuzer horri gonbidatu zaitugu. Esan digutelako gainera, zu bazarela hor, antzerkiaren atzekaldean egoten den jende jator horietako bat, eta aurrean daudenei bizitza erresagoa egiten diezun horietako bat. Eta horren bestez, saiatzen zara, ez da? Saiatzen naiz, bai. Zerakizu, orain entzuten ez gaituzten horrekin, esaten da ez da aktoreak eta jende hauek nahiko kapritxosoak eta izaten direla, nahiko bereziak, hainbesterako alda. Ez, keba, ez da hainbesterako. Izan ere, zu etzara damutu, ja urte batzuk badirelako honetan zabiltzala, baina iritsi ere modu berezi xamarrean iritsi zinen, ez da, zu ikastez, arte ederrak ikasitakoa zara, historiaren artea ere bai, eta gero ja pixkanaka joskuntzaren munduan sartuta. Hori da. Bai, azkenean ez da, ibilbidea izan da pizkatu zartu, gogoko nituen elementu ezberdinak eta jantze eszenikoetan bildu ditu danak, ez? Artearen historia, arterrak ikasi dituen pintura konkretuki, orduan kolorearen eta testuren mundu hori, eta historia kontatzearen mundua ere asko maite dut orduan. Irakasle ere aritu izan zarelako, Arte Ederretako Museoan, Guggenheimen ere bai, ez dakida bezala. Ikusten ari gara oraintxe Altsasuren irudiak, Betitxe, zure baimenarekin gaur gainera tarte honetan zehar alaxe, zure lanetako batzuk ikusiko ditugu. Max sarietarako izendatuta egon da, ongi merezitakoa gainera, antzeslana borobila delako, baina arreta ditzen digu, hor holtza gainean dauden aktoreek eurek egiten dute, bai alde batetik, Guardia Zibilarena, eta era berean Guardia Zibilekin borroka horretan, ibiliz eta gero atxilotu zituzten herriko gazteak, ez? Hori da. Ez dira inongo momentuan holtzatik ateratzen, eta ere, batetik bestera aldatu behar izaten dute euren burua. Orain Guardia Zibila naiz, orain gaztea naiz. Bai. Eta jantzitegia aldatzerik ez dute izaten. Baina alare lortzen duzu, hori ere, erronka ez da makala, Bai, Altsasu antzeslanean kriston erronka izan genuen batez ere aipatu duzun horretan, ez? Aldaketa oso azkarra egin behar zan, aldi berean ulertzeko oso erraza izan behar zan, aktorea ez da aldatzen, eta bi aldeak, ez? Edo alde kontrajarri horiek islatzen dira, eta orduan oso elementu simpleekin lortu genuen hori, baina sinpletasun horretara heltzeko ere, buelta asko eman genituen. Bai, ez da, azken finean, horren atzean lan asko dago, ez da, armairura joan eta gaur hause jarriko dut eta kitxo, ez? Hor ikerketa lan bat eta izaten duzu, ez, egin beharrekoa. Bai, azkenean, kasu honetan konkretuki izan zen, sortu nituen bi mundu kromatiko ezberdin, eta oso elementu simpleekin, horiek aldatuz, sortzen genituen edo bai Guardia Zibilak edo Altsasuko herriko gazteak. Gero elementu mitologiko batzuk ere daude bertan, eta orduan mundu guzti hori horrela osatu genuen, ez? Oso aldatzeko errezak ziren elementu txikiekin edo. Hor argi geratzen da, askotan ez dela gauza gehiago jarri behar, ez? Soiltasunean ere gauza asko esan daitezkela, ez? Zer, tentazioa izan daiteke, osagai gehiago jarriko dizkiogu, osagai horiek kendu, baina... Bai, kontua da, kasu honetan proposamen garaikide bat zala. Orduan, Maria Goirizelaiaren kasuan, berak ez zuen errealismotik urrundu nahi.
Orduan zentzu horretan saiatu ginen bilatzen zerbait garaikidea, errealista, baina aldi berean hori ulerterraza, ez? Ze esan duzu, batzutan badira pertsonai errealak, beste batzutan berriz badira asmatutakoak, ez? Ze errealen artean ere izan daitezke batzuk garaikideak, beste batzuk zaharrek. Baina gero badira beste istorio batzuk, propio sortutakoak eta erreferentziarik ez duzuenak. Zuentzat ez dakit zeintzuk izaten diren errexagoak edo, zailagoak edo? Bueno, proiektu bakoitza ezberdina da eta zailtasuna beti dago nonbait. Proiektu bakoitza ditu bere zailtasunak edo bere oztopoak. Baina, bueno, agian zerotik sortu behar dozunean zerbait, hor askatasun gehiago egoten da sormenaren aldetik, ez?